musikaina. Lakorekin joatea, kontzertutxo bat jotzera, seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi, segi! Oraingoaz bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. Gaurkoa Lurdazuin aurkitzen gara, Iñakikin, Lurdazuiko alkatea, eta bueno, Iñaki, zer da gaur aurkitzen aldugun hemen, ze ospatzen da? Bale, pues hemen ospatzen dena da Ikaburua, hau da gure lezeen izena, Ikaburuko lezeen eguna. Egiten du urtero bezala izaten da gu udan zehar egiten dugun ekitaldien asmenta bezala. Eta azteko ja San Fermina pastu ondotik eta jendea turismokoki pixka biltzeko. Zer egiten duguna, da erakutsi hemen daukagun azkenean patrimonioa, leze batzuk, bere aurkikuntza batzukin eta esplikatzen dugu, aderezten dugu pixkat ze gehiago daukagun. Badauzkagu hemen alako bertze leze sare bat, batire bertze 5-6 leze, hoik izentuzte aurkikuntza, historia aurreko aurkikuntza arras garrantzitsua, koino aztertzen nahi direnak. Eta gure helmuga da azkenean hemen museo toki bat egitea, eta gutxinak egiten dugunekin, holako egunekin da erakuspaldi batzuk, gero dauzkagu tailer bat adibidez historia aurreko teknikak, nola egiten zen, nola lantzen duten ere kasuntan Udestia horri taldeak. Eta da pixkat ezagutzera ematera gure kultura, gu daukagun hemen historia horreko patrimonioa, eta gero egun batez gozatzeko pixkat. Eguraldik naiz eta gaur ez duen sobera konpainatzen, ez dakit jendo haunitz espero da? Hoi da zehozer ez dugu lagun daño jakiten altamalez. Momentuz badugu alako atxeden bat, eman digute 12ak horti, 12tik aurrera hasiko duela egiten, ipiniko dugu karpa gehiago, baina gure helburua da hemen helduen jendea gozatzen. Momentuz goizan ongi bilki da. Generalian eguerdira tortzen dire eta loiatera eta bertze hemen dauzkagun postu eta aprobesteko eta erosketa batzuk egitera. Eta emango dio vuelta, denbora txarri iten badu, ala emana dute, emango dio vuelta nola baitere eta jendea goza dezan egun honetaz. Aurtengo egun hontan berrikuntzarik badugu edo? Ez, azkenean mantentu dugu bertze urteetan bezala, daukagun horren zuten txalaparta tailerra ere, erakusteko pixka txalapartain kultura, zertako erabiltzen zen eta bar, eta gero ikasteko pixka jotzen, eta doinu horiek ezagutzera emateko ez dela lau egur jotzea, ez baduka bere historiare. Eta hortaz aparte, betiko artisau merkatua, eta ipintzen duguna, historia horreko tailerra, eta magi ikuskintzun bat, horiela 2 urte hasi ginen, ikusi dugu jendea gustatzen zaiola, eta atxaldeko 6etan magia ikuskintzun bat izango du egunai amaiera emateko. Ongi, mila esker. Mila esker zurei. Goxa, goxa! Sarritan lotu izan zaitet zarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. El velo.
irekitzeko behar baita dorea, zainizanik aurkitzea, sasi artean lorea, munduan zu aurkitzea, ez da izan lan hobea. Doinu bihurturik ni zurekin oroitzean, naiz eta dena ezin den erranain kantu motzean, gogoan izan zaudela neska hauen bihotzean, eguzkia itsasoan itzaltzen den bakoitzean. Hace, alza! Aparezca, alza! Eman ariña, aire,
Oi, tesoren, llegale, va. Hemen okurra, alza! Alza, viñareva! Oidere, heide! Gaur Goiorekin aurkitzen gara, Urdazubiko lezeko arduraduna, eta, bueno, konta iguzu pixke eta hemen Urdazubiko leze untan ze aurkitzen aldugun, eta batez ere gaurko egunean, ze ospatzen da. Bueno, hemen gaude Ikaburuko, Urdazubiko Ikaburuko lezian, eta hemen Urdazubiko lezetan moldatu edagona ikusteko, aize ikusteko, publiko guztiendako, badu zati bat ja aspaldion antolatu zena aize eta seguridade batean bizitatzeko, eta da leze bat aski polita, familian bizitatzen aldena, arronte jende gazte sartzen aldena, aurkikiak, adineko jendia, erresa, badire eskalera batzuk pasatzeko, da zailtasun handiena, baina bertzenaz, ikusten alda, da leze bat arronte polita, badira inbertze estalaktitak eta estalagmitak eta erreka txiki bat leze barnetik pasatzen dena, merezi du tortzea. Eta, bueno, gaurko egunean, olako ospakizun hau, konta iguzu pixketa zer den, eta ze helburu ginuten den? Hau, ja ez naiz oroitzen exactamente aurtengo hau zen batekoa den, nire idurikoz izin gara 12garrenean edo gehiago, eta pentsatu ginuen orain uden sasoin handien hau hasten dela, hemen inguruko landaetxe, hotel, camping gehienak orain betetzen direla, eta bisitarien dako zerbait espeziala edo itia. Eta hortan, karri gintuen txalapartariek, hemen Gibelian aitzen dugunek, zeren hau nizaldiz kanpotarrek erten dugunean, bai, lezia bizitatzen dugunean hau nizaldiz, bai, gure arbasoek iten omen zuten musika estalaktitaikin eta txalapartain soinua bezalako atratzen duen. Eta zer da txalaparta, erten dakute, behin eta berriz. Eta, horrein, kartzen dugu, kusten dute, txalaparta, gero kartzen dugu ere arkeologia, arkeologo esperto bat, eta egiten du hor bere irakustaldie, eta gero ere lekuko gauzek saltzen duzten produktoriak, eta taloak, eta pixka bat hoi, mateko turisten dako ez dakit, zer itia bat. Orden erten alda pixket inguruko kultura edo ez dela helburu sustatzia eta batez ere pixket Hortara tortzen zaiko jendia, hemen guk erakusten dugu leze unten mintzitzen gara, ze gauzek diren fisikoak barnean, baina baita ere mintzitzen gara gure arbasoek nola hor bizi ziren, gero
algian gerra denborian ere nola erabili ziren leziak jendeak eta gauzeko hor gordetzeko, leyendak ere aipetzen dugu, hemen bada leyenda zahar bat, lami bat hemen leza hontan bizi dela, eta gauz horiei buruz mintzetzen gara, eta azkenean mintzetzen gara hemengo kulturaz. Vale, pues, mil esker honitz, goio, gurekin solasteatik, eta hurrengo bat arte. Eta hoxe, gaitu zuen artio, ikusiko gara. Bueno, gaur Alfredokin aurkitzen gara, eta konta iguzu Alfredo aber pixket zer den hemen ikusten dugun instrumentoa. Bueno, pues hau txalaparta dugu, instrumento ancestrala edo Euskal Herrian. Ez dakigu xuxen, oraindik badaude teoria batzuk hor, nondik heldu den, noiz agertu zen, teoria bada, lehenbiziko telefono mobila izan zela, itentuzela, baserritik baserrira jo batzuk lanak egin bertzienean eta horrela. Gero bertze gauz kuriosoa da ere itsasoan, portuan zinean marinelak, kapitainak jotzen zutela txalaparta bere joak, beren marinelak itzultzeko itsasuntzira. Eta gero, bueno, zabalduena edo uste duguna, logika gehien duena, heldu dela sagardon mundutik, ez? Garai batean egiten zenean kirikoketan, zanpatzen zutenean sagarraketa, orduan entzuten zuten ze taulak zuten soinu hoberenak, horiek idortzen utzi, eta orduan erekitzen ziren kupelak eta orduan jatzen ziren taul horiek, eta egiten zuten joak eta jakiteko idekia zela kupela hori. Hori da, pixkat zabalduena, ez? Gero badaude txalaparta desberdinak, izan da evoluzione bat, hemen dugu egurrena, normalana, tradizionalena. Gero dago txalaparta izaten da burniarekin, tobera deitzen zaiona, edo harriarekin, inkluso orekate ekisekoak intzuten beren filman Groenlandia bat hormaikin. Azkenean perkusionea da, edo zen gauz biota perkutitzen bali badu, soinu atatzen bali badu, egiten alduzu, ez? Bueno, tradizionala da, txalaparta egurrana. Gero da, hau adibidez dago afinatua, hemen dugu do, re, mi, fa, izaten alduzu pentagrama guztia, hori da aukera bat, normalki ez dire horrela. Eta egurra izaten alda edo zein. Azkenean soinu onatatzen duena, hori, ez dagoela estandar bat, ez, erran bezala. Azkenean, egur soinu pulita dutenak, berezia adibidez, edo irokoa, edo hori dute soinu argiago edo politago. Eta hori azken finean, egur bat, soinua atatzen duena,
horrekin egiten alduzu txalaparta. Eta hori da gutxi gora bera txalapartan ni dakidan historioa. Gero izango dire, bertze gauz batzuk erraten dutera, baina hori da gurea. Txikeri gise, ateraldakuzu noiztik jotzen duzun zu txalaparta eta nola ikasi duzun txalaparta jotzen? Gazte denboretan, bai gara dola utama bat urte igual izango ditu, ez gehi hori. Bueno, utziko dugu aspaldi. Bai, Iruñean bizi nintzenean nire arrebarekin joan ginen antolatu zuten txalaparta tailer bat, Hortzadar dantza taldea eta han ikasi egin nuen. Azken finean txalaparta ez da zaila, kolpe gutxi ditu, ni gainera ni naiz, musikan dako zero. Benon eta kolpe gutxi ditu, hemen gauza da, erraten den bezala horaz de duelo, hemen jota orduan hartzen diozu martxa, Beno, ez du misterio handirik. Orduan, aspalditik ibilki gara mundu untan. Urte batzutan jo dugu gehiago, bertze batzutan gutxiago, leheno baginun Zugarramurdin ere antzerki talde bat, eta haiekin ere ibili eginen, adibidez Fiturren 2 urte egon ginen jotzen, Katalunian haunitz ere bai, eta bitxikeri bezala, zu galdetzen ziren da, ez untamen aintzineko txalapartan, bagintun 2 taul egin azutela Madonarekin bira mundiala, kalakakoak Xabik ezagutzen dituela, eta azkenean utzi ziguten tauloiek, eta pena, ez zuela Madonna sinatu, bitxikire bezala hor gelditzen da, Madonaekin munduko jiraina txalaparta hori. Mil esker raunitz eta segi hor txalaparta jota jo. Bale, mil esker zuei, ere aio. Betiko bat, betirako irauten zuelako show bat, ez dute zer usiri gaur egungo bat, haizeak eramandako maitasun hitzak, diruak elkartzen dituen naufrago bat, itxasoak banatzen dituen bizitzak. Orduan besterik ez da, gaur egun berriz askozaz garrantzitsuagoa da, kantzontzilo ona bibirsin eta tanga. Baina ixe, salsa! Meza ostea Elizera zenbait txango, naiz Elizak ere bazuen bere zama, guk ez dugu inoiz bizitzerik izango, apaizaren izkutu boin xirrien xarma, jakintzat hartu izan ditugun arren, txorakeriak alde batera lagarda, pentsatu gu ez jakinago ez ote garen, Elizpea bihurtu zaigula WhatsAppa. Josene energia da
Josenea, Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar, eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil, eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben, eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen, eta gero aldi beren ere bai, lanean aitzen dira mendian, kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere, oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat, eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pediduak. Prinsipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Prinsipioz egun bat, bi egunetako hortan moldatzen gaugi.